Epa! Gabon? Eazki? Gira? Bai, hasi gara, lo dauz? Bai, benetan. Esan didate, aurreko saioan, autobusa ez omenten euren mila etorri, eta pasaute gaua hemen, zu. Programi hasi de? Benetan? Programi hasi de? Eta lo dauz? Nik uste dut, ez natu emar bai du. Ia ba? Diot, lagoizeta, txarronai, joan egin, momentu. Ez natu, Txalo bero bat, ata dira minuten, ez? Bai, ez zeuen faltia zuek batek ezin gara bizi? Ondo zaudete? Gaur autobusa etorriko da. Espero. Edo bestela beste gau pasa bat. Gau pasu, edandozela gure lehiak ega pasa bat. Zeko lo, Joan eta Aner, horitzeta hodei. Zeko, Ega batzu bat dela talentu hori, edo fin legutan lo hartzeko, eta... Bai, zer, bizkarreta ondo? Ba, gazteira. Ondo. Zuek lo, erraz hartzekoak zarete? Aner, Joane? Ez. Aner beti... Gauzazko buruen. Bai. Kau, gero mendilazterketetarako hainbeste prestatu izanak ere, eragiten du hor zenean aldaera bat. Korrika, ies egiteko preste dozin momentuta. Hori bai. Joane, zuk? Nik bai. Bai. Hemen sentitu duzu lagurorik sekula? Momenturen batean, bai. Bai, Ze probatan, guk ere autokritika egite aldera, saio, xabate, punto honetan motel. Ez, etxoterakoan. Ados. Jazartera, telebista da, itxaron egin behar izaten da, baina, diot, gainontzean ondo. Oso ondo. Bosgarren saioa, aurreko sokan diren pixka lokartu ginen. Ja, bai. Kaso. Bai. €450 gureak dira, alere? Gehiago nahi? Hombre. Beti. Eta loak eta ipatuta, diruarekin ze amets berriren bat. Hori, Japoneko bidaia oraingoz ez da posible, baina... Oraingoz ametsa da. Hori da. Baskari bete edo ez? Horregaz diruegaz? Hori, €450. Asteburu bat oporton. Bai. Bitu? Ona, Bitu? Paleku ederra da, oso ondo. Jatetxea, horrela ja begizkota daukazue baten bat? Bazkari egitekotan? Amaren. Amaren izenekoa? Oso ondo, gu ere gonbidauta. Bai. Listo? Asteburu bat oporton asko zebet. Plana egin da, animo bikote zorte hona horkoan. Malen, ese moduz? Ondo. Ondo? Aurrekoen finala, zeuekin? Bai. Ondo? Bai. Dinot, sokatira kasolo bestiei, ez, hemen leia dau. Ibarra nire jendea potzik, sokatira taldekoak bereziki. Hirugarren saioa, €100. Ez da askotxu baizo zer da? Bai. Momentuz, kontuan izan da, kuadrilen milioi bat zaretela, manez, zer egin behar duzu, diru horrekin? Mano bazkaltzea jun. Hobeto. Kantu bazkari bat? Zerrena daukagu ja, glu. Izilik. Eta manez, hau badakizude, ibarko batzordari batena dela. Bueno, horatuko dugu, aizialdi taldien, Malen zabiltz, umetxuek zer egiten duzu ez eazki? Bueno, udalekuk, asteburu pasak, asteburutan batzutan ekintzak tala iteiteu, eta, inauteritan bat olosan asteleritan atatzeka dantzan. Ibarran ospatzen duzu eta olosa baina auteria, noski. Ondo. Eta gero esan du hemen, mendizale asko dauzela manez tartien. Bueno, bai, gustatzen. Kornika edo kuadrilaren espiritua mantentzen da hor ere? Aldan bezala. Eutxi, aldan bezala. Hasi korrika. Hoi da, hasi korrika eta gero. Eta segi. Ederto, badakizu gaur beste tontor bat, miluzen. Hoi da. Eutxi eta iaguraino, iristen gara naupasuek, ongetorri. Horitzeta doi, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo, urduri. Bai? Bueno, ongetorri, Bikote berri bat miluzen. Bai? Bikote berri bat miluzen. Duela gutxi bat atera da, orain berria sartu. Ondo. Listo, helduagoa gara, aguztia baino. Bai, bosturtak gule motela. Bai, baina gustatzen zaigu saltza pizka bat ere. Noiztik, elkarrekin? Azaroa. Fresko! Lemiziko primadera, elkarrekin. Tximelek da tauzen, Bikote eta taldekidere, bai. Baita. Eta taldea ere hasi berri xamarra. Bai, Kontatu horitz. Hortxe martxan, baina ziga erromeria bat sortu dugu, hain goz izena eromenak, bastante eromena izan zelako. Bai. Ginenak elarren eta esan genuen, nik panderoa, nik trikitixa, eta esan genuen, jazta, denak, hau. Hemen txeago, hau taldea? Konturatzerako? Zu panderoa? Ni panderoa. Odeiek? Baixua. Oso ondo? Eta beste zenbat kide gara? Beste 3. Oso ondo, begira, leku hona dau, izen nahia jendea apuntatzen hasi da. Bai, nahi dunak. Alere asmoa ez da erromeretik soilik bizitzea, ez da? Ez. Kurrikuluma ari gara beste bideo batzutatik ere osatzen. Ikasketak, horitz?
Magisteritzaite eta horrezkuntza, hemen Donostin. Zemagara maila? Bigarren. Eta ondo? Oso ondo. Ados. Eta goi mailan, odei? Laborategi kliniko eta biomedikoa da. Goi mailako ikasten ari bazara, goi mailan, ni ari naiz goi mailan. Maila gorena nirea, ondo. Eta gainontzean, beste zaletasun asko, musika aipatu dugu, sareak, horitz? Bai, baita, Instagrama eta TikToka eta bai ibiltzen naiz. TikTokerra zara? Bueno, bai. Goi mailan? Ez beste. Pizkana gazten ari gara, eta ze eduki edo ze estilotan edo? Gehien bat bidaiak eta hola. Eta, hortara etorri gara? Ba, boixe. Zakua irabazizkero odei, bidaia nora? Indonesia esan genuen. Indonesia? Indonesia, Argentina. Urrutik. Ondo, horrela, goi maila. Goi maila. Aurre kontuari dago gionez behintzat. Goi maila. Eta norekin, Joan, pentsatu duzue? Gubiak. Oso ondo. Proba txiki bat hori, ondo eren etorri dira. Bikote, hasiko dugu bideia hemen. Ean ora entzen garen. Animo, eta batez ere ondo pasa, Bai. Hortara gota hau. Opa, bikote. Ia Indonesia, nik uste iristen garala. Japonia, mene! Bai. Bidaia luziek nahi odion edana. Euskal Herritik hasi igual edo, ez dakit? 1000 zakua nahi danok, 6.050 euro. Bena danak Indonesiara. Eta saio hasi aurretik joani txorakeriekin, egingo duzue lo bazeundete bezala. Ze prestutasuna. Lagoa izeta ikastolako laguna, gozo ondo. Horrela gai. Ondo. Ziko gara, kartak banatzen, hori itzo deizegun lana izango da zeuentzat. Ze proba nahi zuie. Ikusi makusi fotokumeak, tribunen berbak. Fotokumeak. Ondo. Joan eta ner. Eurentzat? Zuek aukeratu bai? Tribuaren berbak. Edo ikusi makusi. Tribuaren berbak. Ondo. Vale. Malen eta manezintzat, ikusi makusi orduan. Oso ondo. Zora garri. Lanien asko gara, tribuaren berbak. Eneko Aizpururen liburu bat, gaueko azken espresoa. Liburutik, ataretako berbak bildu ditugu panel honetan, badator. Ta, denpora. Artaburua, tentela. Sokorma soa. Epeldu. Zerbeldu. Ausarta. Zangarra. Zauritu. Sakitu. Joera, izaera. Uara. Artaburua, tentela. Sokorma soa. Epeldu. Zerbeldu. Ausarta. Zangarra. Zauritu. Sakitu. Joera, izaera. Gitea. Elzea, lapikoa. Tupina. Txalupek itxasoan utzitako arrastoa. Uara. Aupa, izatxa, bustana. Izipua. Aupa! Ondo. Publikoa, zuek ondo esan duta, Bai. Azeratik, esan dute ez gu lo harineko gara. Gune ditugu puntuak, zuentzaba. Oso ondo. Male Manex, ikusi makusi, forma zaleak zarete? Ze galdera, Forma guztoko dituzue? Zein da forma guztokoena? Geometria zetari garela? Trianguloa. Bai, Tolosan ere bada bat. Ibarran Triangulo plaza? Ez. Tolosara joan eta listo, hortara dago. Bestelako batzuk ere bai, hemen, Erne? Triangelua, laukia, zirkulua, espirala, ilargia, izarra, bihotza eta erronboa. Erreparatu ondo. Eta guazen, demora malen, ilargia. 5. Laukia. 2. Oso espirala. 4. Erronboa. 8. Bihotza. 7. Izarra. 6. Zirkulua. 3. Eta triangelua. Zer da, hau? Dana, beste hau pasue! Horitzo dizu beste horren beste? Horitzeta da egan. Bueno, ea ba. Ze ondo banatu ditugu bere ginak. Ondo, basarie zukaldien da, aritzekuek? Ni bai. Ni ez. Bueno, Ondo dei. bikotean rola banatuta. Txirritatxo odeiegaz. Bai, A ber. zertan bereziki odei? Zakite, ia esan. Pasta ez esango errexegi dela. Ja, baina bat horrela errezeta bat, kutixiren bat. Kroketak esan ditu. Ondo? Kroketak, bai. Gure ez dugu kroketak? Hoxe, bai. Nahi duzunean ekarri. Gastatuko ditugu. Txirritatxo ikasteko prest. Hauek zuen hitzak oinak,
Horitz, zegoazita. Nirekin denbora, Pasatzeko. jarri naiz gaur, Kozinero. ikasi nahi dut zeren, Askotan. jarri oi naiz, Ahobero. gaurko menua sopata, Xerra. abia puntua dut, Zero. utzi behar zaituztet, Banoa. gozetu naiz, Honez gero. Bueno. Zer da, hau? Ilazki koroak egiten, erromeri taldea dauk hau, ja, Epa! Denak? Bai! Epa! Beste mundu! Zondo! Pasei horrela, ezta? Erakus taldi, zer Bikain. lehiaki erakus, ondo. Imintzio batzuk, hiruko bat, lortuko dugu? Bai, bai. Guazen ba, Jon Eaner, hartu lekua, Malen eta Manes bestaldean. Horrela bai, Ia ba. Animo, demora. Baloia, lorea. Ez. Bai, lore. Bueno, Lorea, marrubia. Bizkotxoa. ez. Kaktusa. Udarea. Zer egiten da? Aloe vera. Ez? Kaktusa. Zer egiten da, horrekin? Zadita moztu. Ta? Jan. Jan, bai, zer da? Kaktusa, Bigarna, jan. kaktusat. Ah. Argia. Bueno, Semaforoa. Argia. ez, zer da? Oso artifizialak. Ez. Bombilla piztu itzaldu. Intermitentea. Ez? Zer da? Non dago? Borobila. Hor. Zerun. Zerua. Bai, hirugarrena. Bai? Tamareroa. Ura zerbit. Tragoa zerbitzen barran. Txosna. Barran. Non gaude? Bezero Non? txosnan, tabernan. Txoznan. Txosnan Txosnako turnularia zerbitzatzen. Bai. Hau sartu da, bai. Buelta lekuran, ez ez. Bestekin, ibili gara estropozuka, bueno, azteko, eguzkia, hortxe, zeruan, eta eguzkitik iluna barrera iristea zen asmoa, eguzkia eskutatzen denekoa, eta anana, pina jatekoa, kaktusarekin tematu gara. Bai, oitura goztu kaktusa jateko ta? Ez baina. Hortu egin behar. Bai, behin jarrita. Gero eskerrak Manes txoznalari Bai. artistaen. Bai. Ze segitu nahi, non gaude? Txoznan. Ba, hogeina. Zerbitzatzen eta bai, ez da? Zehose. Ondo. Horri esker. Ba, Hogeina. Hogeina, pasatu. Hogeina. Hati programa beteta. Bai. Barkatu. Zuk dakizu, telebiztan pekatu da zapaltzi. Barkatu, zabaldu zaitut. Nik zu, Ah, barkatu. Pekatua da, Bai. Orain zapaldua da, Bai? Usain zait, lehen Manesek esan dit, nik txoznan egite ditut txandak bi aldetan, Ondo. Bezero, bestea, denetik egin barra dago. Orain, txanda daukazu hemen, imintzio kamesez, horitz eta hodei. Ikote, animo, demora. Ondo. Gorila. King Kong. Nor da? Txipontze bat, o... King Kong. ondo. Donkey Kong. Ez, pelikula. Tarzan. Hori, zondo. Bai. Punk. Zaldi gainean. Harry Ez. Potter. Bueno, Sorgina. bai, non? Erratza gainean. Sorgina erratza gainean. Pirulina, bai. Bi txiki, bi ume. Bai, Bi ume tiroka jolasten. bueno, Bi ume... Bi ume pistola. Urezko pistola. Urezko pistolekin jolasten. Bai. egia da, atera zitekela nahiko gaizki hirugarren hau, Bi ume elkarri tiroka. Wisconsinen. Oh, Deus. Danak, 70 puntu! Bueno, ba. Gora europear Bai, espiritua. noski, bai. Horizo dian zulekua mesedez, Joanean estaldean. Venga, ba. Venga, ba. Hirugarren ronda. Venga, ba. Venga, demora. DJ. Oso ondo. Oso ondo. Etxe bat, katalejoak. Teleskopioa. Teleskopio bat. Ez. Urpekaria. Ez. Tximinia. Ondo. Zer da hori? Kobasulo Bai, esan eta? zara. Eta? Kobasulo, kordelagaz. Ez. Rapel. Zuloa. Kobasuloan. Non dago? Basuluan zer? Eta? Estelaktita. Biga. Ondo. Bera? Bera, bideaz jarraitzen. Bera lurrean. Bera, zuria. Bera, zuria. Ez? Surfiten. Ez? Surfiten. Bera,
Zer da? Zer da? Zer falta zaigu? Plato, zuria. Ez? Ez. Bera, itxunda. Bera, eske zer da hori? Lurra, bera, Lurrean. Lurrean zer? Bera, agur. Zer da? Bera, Lurrean zer? botata. Lurrean Jarri, etxanda. zeuek? Zer da, Lurrean zer da? bota. Lurrean? Itzala! Pertsona eta itzala. Bat jarri eta bestie. Bai, ez da. Da besti jarri aurri, Lurrera begira, ez da? Tumbeta. Ah. Bai. Aipatu da hor, DJ-a eta, zuek erromeria osatzen ari zareten momentuan eta DJ-ei buruz ze iritzia da? Bueno, pixkatokiak alduteken du, ez? Guik entzai gute. Baina? Ja, bueno, ondo daude, bai, ondo daude. Bestaldiaren ondo ondo. Tamainan, bizikideza. Hoi da. Oso. Alde bietan. Bai, Alde bietan. beti ere. Ederto iru, berrogeina punto, bi! Asmatuta. Iepa. Ondo, alde bien ondo dago, Bai, noski. Empatia, por bat, Bai. Ondo. Ederto, eroglifiko batzuk. Joan Aner, pista erogli egon demen. Konturatu zarie? Egon garela hemen berbetan? Erogli egon da. Ha? Momentu historikoa. Etorri zeuek ikusten bertatik bertara. Bai, Ez dakit hori ona bada edo ez. Eta usaitzera. Bai, Ez, erogli baduka puntua dara. Askotan ez datortzen, eta gaur egon da. Hemen. Zelatan. Ia zer, gertatuko dan. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Beti izan gara oso. La, Bai? zer da, la egaztiak. Larranoa. Ez. Larranoak. Lasaiak. Bai. Zaiak, putreak ikusten Bai. ditugu, la zaiak. Beti izan gara larranoak. Larranoak. Ez Bai. izan larrano, mesedez. Bueno, izan nahi duzuna, baina. Leazki larrano. Zaitu zabalduko? Ez? Ez, Vale. hori. Bigarren eroglifikoa denpora. Lagunak joan dira. Suitza eta Alemania, Berlin. Ia ikusi, Taberna. zer behar du. Tabernan. Tabernara. Bikain. Ikusten dugu, herrialde bakoitza bere hiriburuarekin dagoela Alemania Berlinekin, Belgika Bruselakin, Italia Romakin, zer behar dugu Suitzako hiriburua. Berna, eta ta hori Bernara doa. Tabernara, oso ondo. Polita dago, Oso ondo. Ondo asmatuta gainera, puntu bikote zoragarri. Ondo! Malemanes, venga, erakustaldi txiki bat. Malen zer. Bueno, a ver ze ite deun. Lehenengo da, denpora. Zikin dago hoteleko, ia zer. Zer dio horrek? Zaldi, Zer dio? cowboy. Zer dio? Zer dio? Zaldun horrek. Zaldiari zer? Zer esaten dugu? Bai. Arreara. Eta sartu. Arre. Emozioa, Arre, sobe bai batzutan, egiten digu, arrera. Ai, segundo bat. Ondo, malemanes, venga, bigarna. Denpora. Eraso egin zigun, Otxoak. ez. Ze ikusten da? O, raia, Bale, nolakoak. raiatu. Bestera batera, venga. Raiaduna. O, Venga, zer ez egin da? orkatzak. O, Marraz. Eginda, marraz. Oak. Marrazoak. Marrazoak. Astima. Punturik ez? Oh, Bai, eroglifikoa asmatzeko pixka marrazoa izan marra dago, tarteka. marrazoa bizitzan izan behar da. Bai, Tarteka. bai. Baizu bazara? Ni naiz marrazo veganoa. Bale? Horrela, Ondo? odolik eta ez. Baina, Ederto. Horitza dei, zemen kostokuek, eroglifikoek? Bueno, Ondo? tira. Neriek ez. Baina, esmantzeko arazorik ez, bez? Ikusiko da. Hau dei, venga. Lehenengoa, denpora. Istripua egon da, Zer Ferrari, ez. kotxe gorri. Bestera batera. Errepidean, Ertzean, Ez. bi, Kotxe bestera batera. Bale? Autobidean. Bai. Auto bi ikusten ditugu. Auto bi dean. Autobidean, bale. asmatuta alere larri, bai. Aizki, pasata. Zer egiten duen erogliok? Eta bera gustora, Bera bitartean. gustera. Barri maltzurrak, atua. Bigarren eroglifikoa denpora.
berehala atera du. Bai, Eskopeta. bai. Bai. Teklatuan eskopeta. Osondo? Bakia behar dugu, Ur pistolak asko gota. Bai. Egun puntu. Dela zaitzera. Bakiarena baino, orain miluzeko eskuaren deiadarra behar dugu mesedez. Ondo? Apa, lagoa izeta. Aurrera! Bueno, Ondo, Zezer! Ederto! entzun da, bai. Deiadar urrunekoa, baina Ondo. entzun da deiadarra. Ia eskua, eta batez ere komoina, gertu ditugun. Hau urten ere iritsi dira arkakusoak. Uf! Geografiaren zein atalek ikertzen du lurrazalean ura nola dagoen banatua. Hidrografiak, urologiak, uralogiak edo kostalogiak. Hidrografia. Bai, ez da. Ondo. Erre batzuk azteko, ze bokal? Hauzen rege pixka bat egin. Korista ondo, koreografia da guzti. Zemat aldiz entzun dugu jamming, hitza. Ederto. Lagun batek esana, Bai, lokalean eta garai Bai. batean ohitura zegoetela egiten nahi zuten pixka bat erre eta. bai. Eta abesti hau jarri eta jamming entzuten den bakoitzeko, jepa, zera bat. Demora Vale. pasa. Ondo. Eta txalo, eta ospatu, oso ondo. Janein behar dalako. Eta jaurlaritzako osasun zaila, baina zer da hau. Bokala zuek. Han lokalean porro geretzen oso ondo, hori da behar duguna. Aurrera mesedez. Zeitzen hartu zuen, Cassius Clay boxelariak islamera aldatu ostean. Mahatma Gandhi, Muhammad Ali, Ali Baba, Muammar Gaddafi. Muhammad Ali. Ederto. Ikono bat, Bokala? Horik ez dago. Zaurik? Hori pizta da. Arrastu da? Ja. Aurrera? Bai. Bai, entzun ba. Zelai berdean, itxaso bazterrean. Ditut maite, ta kresa luzaina. Zeitz ezkutatu dugu Soreta Meleren amaren besoetan kantudan. Gailurrak, arraukak, errainak, marmokak. Arrainak. Zeragotea, Ibarrara. Gailurrak. Gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Bokala? Aurten ere iritsi dira arkakusoak. Askatzeko aukera gauzazuek ere? Nahiko lan? Ba, 5. errondara, Joan eta Ner. Nola du izena, Zinozue Noararen arrebak. Zinozuke ondo zango dut barkatu, Errespetu bat hemen. Shizuka, Misae, Hiromi, Imawari. Arreba? Ja, Imawari. Ondo. Bokala? Zagonik edo zu. Aurten ere, iritsi dira arkakusoak. Udaberrian esnatzen dira txakurren askurak. Ze mugimenduta. Bai, Ondo! Komo dina! Ondo. Ederto! Malen manez, bigarren eskua zagoena eutxi puntuei, komodinari, aldala? Eta honela dio, kanposantura zoaztela guijarekin, ni ez da erotuta ere. Beldurra. Hauetako zein herrialdetakoa da Borat. Pertsonaia, Iran, Afganistan, Pakistan, Kazajistan. Zer? Arrotzak ondo! Afganistan. Ondo zainduta, bai. Erbatea? Kazakstan. Bakizu edei. Kultura maite dugunok ez da. Bokala. Asko.
Entzun, Malen Manes. Jupa! Bagatiburuen kantu bat entzun dugu, dizena, jakin nahi dugu. Gabak zuri begire, danak zuri begire, gabak zerueri begire, danak guri begire. Gabak zerueri begire. Ondo. Ondo bikote. Okala? Eta aurrera. Hau batako ze zenbaki du argazkiko Nokia etxeko telefono modeloak. 11 10, 32 10, 33 10, 41 10. 51 10. Berrobotea? 11 10. Berrobotea? 33 10. Hogeita mabia mar? Hau gure etxean lemizikoa. Bai. Beste askotan ere, bai? Bai. Gorra? Bokalikaz, bai. Zuntxi ezina? Eta bateria betiko. Bai, eta Snake, bar, eta... Bai. Bai, gazte hauek. Aurrera entzun. Ba, Lighthouse Family taldea izan da, eta nola du izena entzun dugun kantuak. High, low, up, down. Jai. Bai, ondo. Flying high in the sky of love. Oso bonita bestia. Bokala? Horrela esan nahi da. Bai. Azken erronda. Aurrera. Nola du izan argazkiko frutak? Mizpira, limoia, udarea, irasagarra. Bai? Irasagarra. Membrilua. Ondo. Eta beste bokal bat? I edo U. Eta askatu beharko genuke, kanpo santura zoaztela Ouijarekin, ni ez da erotut ere. Malemanez? Saiatu. Sinestergatsua denak. Autuari dio beldur. Sinez. Zineskeriatxua denak, guztiari dio beldur. Zineskeriatxua. Ja. Bueno. Itz bihurria. Puntu batzu lortu ditugu bidean, ez da gutxi. Ia, como baina, hori todei, gurera ekartzen dugun. Hirugarren eskua. Bai gauza txarra dela, handikeria. Ondo dakigu, ez. Nola du izena argazkiko aktoreak. Demi Moore, Catherine Zeta-Jones, Monica Bellucci, Angelica Houston. Nor da? Demi Moore. Epa, Monica Bellucci. epa. Catherine Zeta-Jones. Handi uste hau, ez? Jatorra? Bueno, Izango da? bai, ez da. Izango Zara da? hauek eta... Ez da idinot. Jatorra izango dela, diozu. Bai. Bokala? Ai, ez? Soziago. Bokal polita, oso... Zei zezutatu dugu, Virginia Maite kantutik. Virginia Maite lotan dago zure Lazana. Matxaran gure mezea hotxa. Alaba, haurtxo, seme, umetxo, zeitz. Haurtxo. Umetxo. Alaba. Oso inklusibuek dana. Virginia Maite lotan dago zure Semela. Egia da, erromeritarrakota, ez dela balio beraz. Aurrera. Oso politzea dukanti, Bai. Bai, bai. Lo momentua topatu behar, noski. Hauetako Z taldetan etzen ibili, Samuel Eto'o, futbol jokalaria. Mallorca, Espanyol, Real Madrid, Sevilla. Zozaguna? Bai? Bizkor? Mallorca. Aritu zen? Real Madrid. Bai, ez da?
Ba horre ere aritu zen, hori enekin niko gira. Bai, Español. torbe bai. Sevilla. Hoxe falta. Bueno. Bokalik ez. Animo, Entzun? Hor, kajak dif egin aurretik, zema segundoko isiltasuna entzun dugu. Hori da, kantako momentua. Klimaxa, Isiltasunaren musika da. Gero ja bigarria zuek, Ah, bai. 6 segundo. Lau. Lau. Txuf. Ja? Eta mundua erotu. Edo ez, pasada trena. Beste batean entzun dugu. Bokala. Pasai. I. I. Bai gauza txarra dela handikeria. Nahiko lan, ez da? Ba... Edo, probatu duzu, ez. Eskatzen diot. Ez. Bazken erronda. Hori todoi animo, Hauetako nor nasi digu adimentxuk. Kainak aireki. Jon Mai, Angel Alkain, Andoni Egaña, Xavier Usabiaga. Nor da? Xavier Usabiaga. Xavier Usabiaga? Jon Maia. Bai, za. Bueno, hitz batzuk idatzi dizkion. Bai. Okala. Bokala. Okala, bikote? Eta hauxe aukera, bigarren komoia lortzeko. Bai gauza txarra dela, handikeria. Bai? Vale. Zer? Puskerra, bueno, Bai. puskerra zera pentsatu eta putza ere ez izan. Zela, esan. Puskerra zela pentsatu eta putza ere ez izan. Dela. Zeta Puskerra badau. dela pentsatu eta putza ere ez izan. Zer dio dela kideek? Zuzendu Bueno, dugu. momentu zuzen dutan. Bale, komenda, komoina berriz ere. Markagailuak ari danok laren dogei. Eta bi komorin, arantza zigoten, Ibarra iruren dogei donostia. Zein da zuzena? Markagailuak berdinduta. Joan Ener, zeuek erantzuten hasi. Lehenengo errondan jakin nahi duguna da, banderan ilargia duten herrialdeak dira. Turkia, Maldibak, Madagaskar, Malaisia, Libia, Uganda, Niger, Algeria, Singapur, Bangladesh, Uzbekistan. Niger. Lehenbiziko akatsa. Ez du ilargirik. Turkia. Ezaguna hauei. Libia. Nek ere badu, Malemanes, Singapur. hilbera du, bost izarren alboan. Uzbekistan. Ilargi zuria, 12 izarren ondoan. Ondo? Algeria. Ondo. horitze dei, Malasia. Malemanes, Bangladesh. Ilargi borobil gorri bat, bai? horitze dei, komodinik ez pena, azken erantzun. Zuzena dagoelako taulan. Asmatuta zegoentza taula. Zer diogu? Uganda. Uganda? Ba, kurrillo bat agertzen da, ilargirik ez. Malen manes, pena, komodin barik, baina errematatzeko aukera. Maldibak. Bai. Bai, Ibarra! Egun harretan puntu! Bigarren errondan, zeuek hasi, moneta izenak dira. Dirua, nahi dugu. Errubloa, dolarra, euroa, libera esterleina, loina, dinarra, nana, florina, muselina, taka, jena. Euroa. Mordoa, hau gau hemen, banatzeko.
Jena. Japoniara joan eta han, ja, bai. Dolarra. Noski. Alemanez? Libera esterlina. Erresuma Batuan. Errubloa. Errusia eta inguruetan. Fija. Florina. Zuzen. Alemanez? Muselina. Egun fin baten izena dago, bai. Bai. Horitze dei? Dinarra. Serbian besteak beste. Azken erantzuna. Komoinaren moneta. Komoinarekin. Taka. Bangladesko diru unitatea, berrira puntu. Eta... Azken erronda erabaki horra izango da. Bai. Horitze dei, Errusian dauden hiriak dira. Mosku, San Petersburgo, Salzburg, Samara, Novosibirsk, Hamburgo, Kazan, Yekaterinburgo, Seinenburgo, Ufa, Volgograd. Mosku. Hiriburua. Bai, esan. Hau, San Petersburgo. Leningrad, zena. Novosibirsk. Hau kantu afarirako apuntatu. Horitze dei. Austrian. No, Joan Aner. Bai, esan. Volgograd. Hiri industriala. Alemanez? Ufa. Ural, mendi magalean. Samara. Errusia mendebaldean. Kazan. Zuzen. Azken Komaina. erantzuna. Yekaterinburg. 150 puntu. Joane Aner. Markagailuak 720 puntuekin geratu dira. Joan eta Aner. Alemanez 750, 320. Horitzik eta dei. Horitzo dei. Pozami hartzen dugu. Zo bezalako bikote batek 1000 luzera bizita egiten duenean. Eta pena, noski. Bai. Eta lehenbiziko saioan gainera etxera joan behar izaten duzenean. Zer mozko izan da lere? Esperientzia? Ondo hasira. Gero Gero ja galdindea. Gero bizilagunak ere nahiko zorrotzi ibili dira eta... Bai. Ere gustora. Oso gustora. Eta besteak beste, aukera eman digu Miluzek argi usteko erromeri talde berri bat izango Bai, dela. bai. Eta ibiliko dela Euskal Herriko plazetan. Izena? Eromena. Eromena? Hori da. Kontratazioa eta zabalik. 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 Hortik aurrera YouTube eta Instagram eta TikTok eta sareak eta hori guztia eta maitasuna batez ere bikote eskerrik asko gure izateatik. Ez dagoa erraza ez dagoenez, Miluzera iritsi eta aurrera egitea, veteranoak eta ondo. Bai. Ibartarrak ere, bai. Bai. Oina larri. Noren, baina aurrera. Noren indarra jaso dugu oraingoan, badakigu? Ibarrako piperrena edo, iritsi da zerbait dintzen. Bai, kuadriakona. Begira. Tolosan dazkeula zei. Oso ondo. Berriz ere buelta daila Sokatira taldearen indarra mesedez. Sokatira datorreta, Ibartarrak erantzuten lehenak. Animo bitaldei hartu lekua eta guazen Sokatirara. Demora, ze urtetan itxiarazi zuten Euskaldunon egunkaria? 2009. 2003an. Ze kirol disiplinatan da ezaguna Sara Alonso? Paso. Mendi lasterketan. Zein literatur sagatan agertzen da Aslan Lehoia? Paso. Paso izan da aurrena. Ze herrialdetan du jatorria Gulash jakiak? Paso. Hungaria. Zen bada 33ken 15. 17. 18 da. Zein margolaria ageri da Velázquezen Menina kartelanean? Goya. Ez, Velázquez bera. Jarraitu atxatitza, idiari adarretatik pertsonari. Paso. Hitzetik, ze kiroletako modalitatea da bulderra. Skate. Eskala da. Zein koloretakoa da litxi frutaren barnealdea.
Lehentasunak. Gaur ez dugu otoitzik egin eta lagunek zain. Lehentasunetan, oza, prisa zuten. Bueno, Bueno, irriz txiki bat. Sokak irriz egin digu, baina zailkatuta... hurra Eta Romi luzen ja leku hartute be bai. Zuma guz male emanez. Ondo. Venga, guazue, kosondo. Gaur ni biharzu, horrela ari zaret, Denga, Gaur finala zuentzat. Aner eta Joane, momentuz, 450 euro irabazi ditugu. Hor polita dira adibidez, 4 zifrako kopuruak eta. Ja, hortik gora. Oso politek. Gora, Zuma zifra nahi dugu, ba? Ez da hit. Bueno, nik eskeniko izizut. 4 bat inguru edo eskeniko izizut. Ados, gaur, iruzen jokoan. 6.050 euro. Kontu. Ondo? Publikoa ondo. Esna. Bai. Eta eskerrak zuei, lauak zeta ikastolako lagunak. Egiatik. Gracias. Osonak. Deialdia gure etxeko miluzei aplikazioaren bidez gurekin bat egiteko. Bat formula esan da? Bazadet ezale? Bueno, zeo zer ikuste. Zeo zertxa, asko bez. Bueno, zeo zer? Bat formula, txapelketa. Lasterketa ezberdin oso osatuta, baina txapelketa irabazle bakarrak irabazten du. Aner, Joane, sorteo non, gaur galdetuko duguna finalean da. Bat formula txapelketa 3 aldiz irabazi dute gutxienez. Denpora. Michael Schumacher. Mika Hakkinen. Fernando Alonso. Hori bai, no? Lewis Hamilton. Niki Lauda. Nico Rosberg. Nelson Piquet. Juan Manuel Fangio. Emerson Fittipaldi. Da igual, Graham Hill. Alain Prost. Egaztatu egingo dugu. Horrik biek ez, neguzenak ez etxez. Aner Joane, eta 3 akats bakarrik. Vale. Bai. Osa, eromade batan bat arantza. Ja. 2 erango guz, eta estantzen die 5 fallo. Ez 3 erango guz. 6 fallo. Vale, venga. Habe, apate matibiteko gu ondo ez. 2 erango guz. Ja, eratu guzti, venga. Honik esan dozuz ezetz. Nik uste, nik lauda... Ez que hori da errezana, ez da gitu. Honik ez, haikin dozu da. Ja, eta faietan dugu, no? Bueno, tranquilo. Akats bakarra. Bideko guztitiko. Niki, probetan dugu Niki. Beko zutudak, ez? Bueno, bestakaz be, bai, beha. Biakaz. Bai, ba, Niki, ona. Vale. Beste atixina da. Ez que nik ez da ino da niño. Alan Prost ez, Hakkinen ez Alan. Venga. Ez? Fernando Alonso ez da iziman. Fernando Dios la bi. Aner eta Joane urrezko galdera. Hauetako 2, Lotus automobil taldearekin izan ziren, txapeldun, denpora. Ez. Osa, dira oso. 9 segundo? Ba, venga. Aner Joane, zer? Bueno, batzuk bai, eske beste batzuk sarrak dire eta horrik... Ja, egiaztapen egin eta? Ja, bai, hortxe, bili gara. Bai. Aliketa ikusgarria. Bueno. Izan da, ia zertatu dan. Ja. Schumacher bai eskoremuan. Nahiko argi. Bai. 7 aldiz izan da munduko txapeldun. 91 lasterketa ditu irabaziak. Hamilton bai eskoremuan nahiko argi be bai. Beste 7 honek
Baina hau da, lasterketa gehien irabazi duena, 105 ditu. Palmaresean. Alain Prost, baiezko eremuan, bai? Irakaslea, deitzen zioten honi, 4 munduko txapelketa ditu. Fernando Alonso, ezezko eremuan. Seguro? Bai. 2005 eta 2006ko txapelketak irabazi zituen, geroztik lehian jarritzen du. Baiezkoan, Nelson Piquet, bai? 3 irabazi du honek. Emerson Fittipaldi, Graham Hill, batera aldatu dituzue, baiezkotik ezezko eremura, bai? Fittipaldi, abizen ezaguna oso, bidaiari azkarrenen goitizena ere bai. 2 irabazizuen honek, eta beste 2 Graham Hillek. Zalantzak Niki Laudarekin aldatu egin duzu eta berriro ekarri, orduan badakigu baiezko eremuan zuzena dela. 2019an zendu zen, 3 bat formulako txapelketa irabazita. Nico Rosberg. Anerrek ezetz. Ez? Hamiltonekin batera zerrendako gaztena, 2016ko txapelketa irabazi zuen. Ba, 450, hobete dugu. Berdin du behintzat gure marka pertsonala. Ia hobetzen dugun. Zalantzaren bat? Hori, faio bat aukin dugu eta jakinen aldatu dugu, edo danak edo bape. Edo danak edo bapez. Jakinen bagenu. 450 euro, danak, 1000. Gure bai. Bai? Ikusgarria finala! 4 zifra nahi ikusten, hortxe 1000 euro. Bikain. Aner Joane eta albiste honena da, Sakurako bidean kokatu garala. 11koa osatu dugu 1000 euro eskuratu dituzue eta 2000 gaur 6000 eurotik gora ditugu jokoan eta. Urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza behar dugu, diru hori banatzeko. 2 Lotus automobil taldearekin izan ziren txapeldun. Graham Hill aukeren artean, bai? 78ko txapelketa, Lotus Team automobil taldearekin eskuratu baitzen, bai? Momentu honetan zer? Ni nago oso seguro, bai. Hau da, bat formula, bat zuzen erantzun, Bai. eta zakua irabazi. Eta zakua irabazi. Eta burutik orain ze pasatzen da, aukera dauela? Bai, hombre, aukera beti. Bai, a ber. Eta irabazita oso zoriontsu izango ginetekela. Bai, hori bai. 1000 euro, Joane, Aner, zakua banatuko dugu? Izen honek zakua dakar, Alain Prost zuzena da. Fittipaldi behar genuen! Hau batuen! Ondo, bigote! Azte finala, benetan, Aner Joane. 1450. 4 zifra, eta gehiago etorriko da, bizko, arbai horixe. Zuek, utxik egin